Erdi mailako ziklora sartzeko bideak. Erdi mailako zikloetan 25 plaza daude, baina eskainitako plaza normalen gutxiago izaten dira. Errepikatzaileentzat, desgaitasuna duten pertsonentzat eta goi mailako kirolarientzat lekua gorde behar dalako. Demagun adibidez, eskainitako plazak 20 direla. Plaza gehiagoko bidetatik plaza gutxiagokoetara joaten, honek dira bideak. Lehenengo bidea DBH titulua erabilita. 150 plaza adibidean. Plaza erdiak DBH-tik datozenentzako. Bide honetan sartzen dira ere, oinarrizko mailako zikloak gainditzearren DBH titulua jaso dutenak azken 3 urteetan. 105 plaza bat, epan DBH-ko titulua lortzen dutenentzako. Eta beste 105 plaza bat atzerritik datozenentzako. Bigarren bidea, beste erdi mailako titulua erabilita. 110 bi plaza, beste erdi mailako ziklotik datozenentzako. Hirugarren bidea, oinarrizko mailako teknikoa titulua erabilita. 115 3 plaza. Oinarrizko mailako tekniko titulua daukatenentzako dira baina 2022an edo lehenago jasota. Bide honetan libre gelditzen diren plazak lehenengo bidera doaz, hau da DBH-ko tituluarena. Bide honetan zikloen afinidadeak eragina du lehentasunean. Eta laugarren bidea eta azkena sarrera froga erabilita. 115 3 plaza sarrera froga sartzen direnentzako. Adi, lehentasun irizpide bakarra nota da eta beraz eskaera handiko zikloetan sartzen saiatzeko oso garrantzitsua da nota onak izatea.